Beldurra, bai, eta horrela egon nintzen ataritik 3 metro aldendu gabe ordu betez. Honena da, gala bukatu zenean, Elisabetekin soto jatetzera joan nahi nuela eta ez genekien helbidea. Elisabetek esan zuen, gaur aurreko internet kafean biratuko dugu. Sinatziko didazu esaten badizut internet kafera hartzartu eta inork ez idala begiratu ere egin? Jakina ez ez, aurre iritziek indar handia dute, dena den toki batzuetan hobe sartzea. Badakizu gure herrian ez dugula beltzek ikusi duela gutxi arte? Benetan? Bai, baina begira nola diren gauzak. Orain populazioaren 5% dira 9.000 biztanleko herritxo batean. Herriko gazteek ez genuen itsasora joan nahi eta haiek dira orain arrantzaleak. Nolatan hori, 2001an eskari egin zuten armadoreek arrantzaleak behar zituztela eta Senegaltik etorri ziren. Han itsasorako ohitura handia dago, dakarren batez ere. Zer nomenka herrikoak dira gehienak. Polita da herriaren izenaren esanahia, itsasoko jendea. Itsasoko jendea ziria sartu dizutela uste dut. Idazleak dena ikusten duzue horren polita. Txantzetan ari naiz, baliteke horrela izatea. Zer herria mugitzen den herria da. Horixo zioen behintzatzen gorri, eta hortik itsasoko jendearena. Kubako dos amigos horren antzekoa da Marinel horien ibilbidea. Lehena kontratuarekin etorri ziren, baina gero beste batzuk kaikuetan Mauritaniatik Kanariar isletara igarota. 50 gehiago lagun ontzi txiki batean. Sorterik bada bidaiak 12 ordu iraungo du, iluntzeko 7etan atera eta goizeko 7etan iritsi. Baina batzuk egunetan gogoten dira itsasoan nora ezean.